Arratsaldeon guztioi, gure gaurko lehenengo gonbidatua Xabier da, Beltza Weekend jaialdiko antolatzailea eta jaialdi honen inguruan hitz egitera etorri da. Arratsaldeon, Xabi. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi. Ja jaialdiarekin hor preparatiboak egiten egongo zarete, ezta? Bueno, preparatiboak egiten eta ja hasita jaialdia, bai, programazio kulturala, zine zikloarekin bukatu genuen, aurten egin dugu hori Nafarroako filmotekarekin batera. Badago baita ere erakusketa, kuadro erakusketa, margo erakusketa Kondestablen, eta atzo ja hasi ginen kontzertuekin, lehendabiziko kontzertua, Media Luna, Las Casetes, eta gero baita ere egin genuen pintxaldia, musika beltzana, eta oso pozik, Media Luna Media Lunako kanpoaldea lepo zegoen, horta ezin hobeto hirugarren Beltza Weekend jaialdiaren hirugarren edizioari ekiteko. Jaialdi hau ezagutzen ez duen jendearentzako, nola definituko zenuke jaialdi hau? Bai, bada musika beltzan espezializatutako jaialdia. Eta musika beltza diogunean hartzen dugu espektro zabala eta hori da gure asmoa. Orduan hor sartzen ditugu soula, rhythm and bluesa, musika jamaikarra, ska, rocksteady eta unibertso hori. Baina baita jazza, baita ere sartzen alda bugalua, sartzen alda funk pixka bat. Orduan, espektro horren barruan, inkluso rock and rolla azken finean da musika beltzatik, rhythm and bluesatik datorren musika, hortaz baita ere rock and rolla. Horten ez dago rock and rollik, baina beste edizioetan izan dugu, orduan espektro zabal bat, publiko anitzarako, eta hori da Beltza Weekend. Eta nola sortu zen jaialdi hau antolatzen ideia? Gu musikazalea gara eta bizitza osoan sartuta ibili gara musikaren munduan, eta bereziki zalea gara musika beltzanak. Orduan, geneukan egina duela urte batzuk Gautxoriak Soul kluba, gero elkarte bihurtu zena jaialdia egiteko, eta 2015ean ikusi genuen giro zegoela zerbait handiagoa egiteko, eta hasi ginen mugitzen eta zergatik ez dugu egiten beltza musikan oinarritutako jaialdi, baina jaialdi importante bat Iruñan, txikia, baina importantea bere koherentzia, bere mamian, eta giroa ikusi genuen Iruñan, hori bultzatzeko eta animatu ginen, eta 2017 urtean egin genuen lehendabiziko Beltza Weekend jaialdia. Eta norekin aritu zarete urte hauetan zehar aurrera eramateko? Norekin, barkatu? Aritu zarete elkarlanean, udalarekin, salaren batekin? Bai, alde batetik antolatzailea gara Gautxoria, edo motorea da Gautxoriak Soul kluba, eta egiten dugu jaialdia eta antolatzen dugu zentral aretoarekin elkarlanean. Guk aurkeztu genion zentrali gure proiektua, zentralek oso ongi ikusi zuen, harrera oso ona eduki zuen, eta nolabait esateko egiten dugu elkarrekin, sozioa gara honetan. Eta gero joan ginen Iruñeko udalera, eta Iruñeko udalean oso ongi hartu gintuzten, eta ez du antolatzen Iruñeko udalak, baina Iruñeko udalak ordutik laguntzen gaitu subentzio txiki batekin. Eta gero antolaketa, gero patrozinadoreak ditugu, eta gauza guztiak, zerbezak, komunikabideak, eta lan hori, eta hori guztiarekin egiten dugu jaialdia. Osongi, komentatu duzun bezala, hau hirugarren edizioa da, zer moduz joan ziren aurreko edizioak, arrakasta izan zuten? Bai, lehendabiziko ediziotik ja ikusi genuen, bazegoela publiko bat, eta gainera oso esker onekoa, eta esaten ziguten, ez ongi ekarri duzutela eta animatu zaretela olako gauza bat egitera Iruñan, tradizionalki badakizu Iruña dela oso rockeroa, edo behintzat dirudi bakarrik dagoela rock klase bat, eta Iruña oso anitza da, oso hiri musikala da, kultura musikala handia dago, bai rockean, esan dudan rockean, baina baita ere rock and roll, igual vintage edo zaharragoan, musika jamaikarrean, musika beltzean, garajean,
popan baita ere, hortaz badago kultura bat, badago zera bat Iruñen, hori, egiten duena hiria eta galdu naiz pixka bat honekin zure galderaren hori. Lasai. Esan dizutea edizio horiek hori arrakastatsuak izan zirela, jende animatu zela. Hori da, hori, eta horri jarrekin, bai, esan nahi nuen hori, publikoak oso ongi hartu duela, izan zen arrakastatsua lehendabizikoa, bigarrena baita ere, eta aurtengoa, zifrak ikusita orain arte saldu dugunarekin eta hori, nik uste dut izan behar dela potenteena. Esan behar nizun, atzo hasi zela jaialdia, doako kontzertu batekin, baina justo gaur eta biharko egunetarako sarrerak edo zibarko direla, eta konti guzu pixka bat ere, egun hauetan zehar, zein taldek joko dute? Bale, gaur daukagu, gaur gauean daukagu Areta Soul Divas, and the Silverbacks taldea, eta Roy Ellis, artista jamaikarra. Orduan hasiko dira Areta Soul Divas and the Silverbacksek, 9:30 puntual, hortaz puntual hasiko da 9:30, eta Areta Soul Divasek egiten dutena da, omenaldi bat, gorazarre egiten diote Aretha Franklin abeslariari. Justo iaz, abuztuaren 16an hil zen Aretha Franklin, eta orduan da Madriz Negroren produkzio bat, eta ikusi dugu nola urtebete justo pasa den bere heriotzaren urte hurrenean, ikusi genuen polita izaten altzela ekartzea olako espektakulo bat Aretha Franklini soularen erreginari gorazarre egiten diona, eta joko dituzte Aretha Franklin errepertorioko abesti sonatuenak, ez dakitze, izan behar da oso kontzertu polita, eta kontzertu honekin baita ere, lehen esan dizut, festivala oso espezializatua dela, baina baita ere, irekina izan dugu, espektro hori, igual, ekarriz, artista, kontzertu bat, soularekin igual horren ohituta ez dagoen jendea erakartzeko, ez? Aretha Franklin enorkeztu ezagutzen, nik uste dut jendea ari dela erantzuten horri, eta gu nahi dugu baita ere musika biltzera jendea ekarri, hori da gure asmoa baita ere festivalarekin, eta kontzertu honekin ere asmo hori bete nahi genuen, ez? Eta ikusiko dugu, baina printzipioz atera behar da oso ongi, eta gaur zentralaretoa izan behar du betekada importantea guztiz betetzen ez bada, barkatu. Eta gero Roy Ellis. Roy Ellis da Jamaikako klasiko bat, ez bakarrik klasikoa, baizik eta dator 70ko hamarkadatik, 1989an atera zuen bere Simarip taldearekin Skinhead Monstomp diskoa, oraindik ere inoiz deskatalogatu ez dena, eta saltzen dena, eta klasikoa, mitikoa, Roy Ellis, gaur egun garaiko artisten artean oso sasoiko dago, eta goi-goian dago, hortaz Jamaikako musikaren zaleentzako, baina ez bakarrik, izan behar da, bukatuko dugu gaua berarekin, eta kriston festa espero da, hortaz dena gonbidatuta. Osongi. Zaila izan da, programazioa antolatzerako orduan artista internazionalekin zita lortzea, zeren azken finean, igual errazago da estatuan edo Euskal Herrian zehar dauden taldeak errazago gerturatzea, baina, klaro, estatuatuak edo Ingalaterraz dakiteko artistak zailagoak dira, ez da? Hori da. Festivalaren bokazioa da nazioarteko artistak ekartzearena, orduan, hor daukagu adibidez zentralaretoa. Eta zentralaretoa, bukina egiteko eta hori, bera arduratzen da gestio guzti horiek egiteaz, ez. Eta, karo, guretzako oso ongi dago, guk egiten dugu festivalaren edo programazioa aurkeztun dugu, eta, gero, negoziatu behar da artistekin, hitz egin behar da beraiekin, datak edo libreak dituzten edo ez, biran dagoen edo ez, adibidez, Lee Fields,
nola harrapatu dugu. Liefels da larun batean joko duena, itxiko du jaialdia, musikari dagokionez, eta da, saularen barruan, gaur egun, topa, goi-goian dago, ez? Orduan, biran zegoen Europatik, eta harrapatu aldi izan dugu. Beste nazin behar bada ezin duzu estatu batuetatik ekarri, ez? Zure galderari erantzunez, ez, Europan zegoen, eta hor, egon gara, hori, biran dago, ez dakiz zer, guazen egitera, guazen galdetzera, prest legokeen Iruñera etortzeko, eta ez dakiz zer, eta lortu dugu. Baina, gauza hauek musikan asko gertatzen dira. Edo bestenaz, ekartzen baduzu artista bat, gero egiten du bira bat Europatik, baita ere, orduan, gauza horiek dira pixka bat musikaren unibertso edo negozio honetan, guk ez dugu egiten negozioa, gu gara gautxoriak, gara irabazi asmorik gabeko elkartea, hortaz guk hemendik ez dugu ez da xox bat ere, ez stream bat ere ateratzen, baina musikaren negozioa horrela da, eta orduan harrapatzen duzu biran, Europatik dagoela eta ekartzen duzu Iruñera, oso ongi egon da, ze konten gauden, ekarri ahal izan dugulako munduko top bat. Primeran, benetan. Bai. Komentatu duzu, sarrerak jendeak erostena egon dela eta ikusten duzutenez arrakasta egongo dela, hala ere oraindik ere sarreraren bat gelditzen da interesatuentzat? Bai, badaude, baina nik ikusten orain saio hau ikusten ari denari eta interesa duenari aipatuko nioke ez lokartzeko. Benetan egia esateko ari dira oso azkar erosten internet bidez, eta gero bono fisikoa baita ere, baina horiek ja erretiratu ditugu, eta orduan ditugu bi egunetarako bonoa, 52 eurotan, aurrez erosita, takilan pixko bat garestiagoa da, edo eguneko sarrerak, ostiralerako eta larun baterako, baina diodana oso ongi saltzen dira, hortaz animatu, eta gero 25 urtetik beherakoentzat, eta hau da nobedadea egin duguna aurten, jarri dugu bonoa, bonoak erosten aldira baita ere takilan. 25 urteko berakoentzat bono bat bi kontzertuetarako 25 eurotan. Zertarako, animatzeko jende gaztea baita ere kontzertuetara eta jaialdietara etortzeko, ez? Eta egia eseteko iniziatiba arrakasta handia izan duela, eta 25 urtetik berako publiko multzo bat etorriko da, eta oso pozik gaude horrekin, horrela laguntzen dugu baita ere ikasleak, edo lan prekarizatuetan daudenak, edo nik zer dakit, langabezian daudenak, pixka laguntza hori musikabeltza gustatzen zaienei etortzeko jaialdira. Eskertzekoa da bai. Esan bezala, 3. edizioa da hau, baina ikusten duzue Nafarroatik kanpo ezaguna den jaialdia bihurtzen ari dela honako hau? Bai, gu ditugu bi hildo edo bi asmo. Bata Nafarroan eta Euskal Herrian oro har ezaguna egitea, eta Iruña eta bereziki Nafarroaren barruan iruinarrontzat edo iruindarrek barkatu har dezatela jaialdia gauza bat berezkoa bezala, ez? Osea, bere egitea jaialdia, hori da asmo bat. Eta beste asmoa da ez dakit, estatutik, Europa maila pixka zailagoa, baina, Frantziatik badatoz, jaialdira, jendea badator, ez jende asko, baina badator, iparraldetik noski, baina, hori biltzen dugu Euskal Herri barruan, eta estatutik, Madrildik, Levantetik, ez dakit, Zaragozatik, Logroñotik, Asturiasetik, jendea badator. Inkluso leku urrunagoetatik ere bai, alderatetik nahi dugu bai, zabaldu egitea festival bat, ezaguna izatea ez bakarrik Nafarroan, baizik eta estatu mailan baita ere, eta poliki-poliki, ez da ere kezkatzen gaituen gauza bat, baina ezaguna egiten ari da, poliki-poliki, eta hitz egiten ari da jaialdia, hortaz, zer gertatzen den, baina. Ikusiko dugu, bai. Ikusiko dugu. Ja pixkat elkarrizketari amaiera emateagatik, zeo zer gehiago komentatu nahiko zenuke?
Bueno, animatzea jendea etortzera, eta gero bai aipatu nahiko nuke gauzatxo bat eginen duguna larun batean, eta da aurrentzako espektakulu bat. Izan da larun batean, eguerdiko 12etan, Kondestablen, eta aterako da Braulia erraldoia. Eta, protokolotik kanpo gustatzen zaio musika, nola musika soula den eta rhythm and bluesa den, aurrei, izan da ikuskizun familiarra, eskainiko die, eta jarriko die musika, eta, elkar interaktuatuko du aurrekin, eta oso gauza berezia, doakoa, hori larun bat eguerdian, eta bermutaren orduan, ordu batetan, kontzertua The All Nighters taldearekin, Caballo Blancon, Zaldi Zuriaren ostatuan, baita ere doan, larun batean, eta gero gaueko kontzertuak. Hori aipatu nahiko nuke. Irudi biharko egunerako plan oso ona daukatela iruindarrek, eta espero dugu jaialdiak arrakasta izatea, eta beste jaialdira joaten ez dinenek alternatibak hauek ere dituzte disfrutatzeko. Hori da. Xabi, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu dena ondo ateratzea, eta beste nometetan elkarre ikusten gara. Nahi duzuenean, oso gustora nugu naiz, horta nahi duzutenean, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Hay un nuevo agente en la ciudad. Su nombre es Francisco Javier, pero todos y todas le llaman The Black Foral. ¡Policía foral! ¡Manos arriba! Más navarro que el Pacharán. ¡Esto no es Pacharán! ¡Es licor de entrina! ¿Pero qué hace, Jambo? Más bruto que un arao. Deberá resolver un caso que te dejará más helada que una noche sin chaquetica. ¿Qué tenemos? Pues parece que empezó pinchando rock radical vasco y acabó con rancheras. Con Markel Cooper, ganador de un premio de la Academia por Tasio 2, la venganza del carbón. Aitor Callahan en el papel de Vinagre. Vigílalo, que no escape. De los creadores del aclamado thriller ¿Qué coño? Peregrinas mutantes en San Nicolás. Y con la colaboración especial de Soy Zubiri, Serafín Zubiri. Todo esto es la música. ¿Quién te envía? Belcha Week. Ya llega desde Navarra al mundo. Mañana quiero aquí a The Black Foral vivo o muerto. Sí, señora, lo que usted mande. La operación Belcha Weekend sigue en marcha y nadie podrá detenerla. The Black Foral. Estreno 12, 13 y 14 de septiembre en Sala Central.